Gaurko egunez, duela 50 urte, bi gazte, bata Burgosen eta bestea Bartzelonan, fusilatuak izateko esperoan zeuden. Euskal Herriarekin amaitu nahi zuten. Gure herria ito eta herritarrei izua sartuz herri nahia akabatu nahi zuten. Baina ez, faxistek ez zuten lortu, ez duzue lortu. Gaur, hemen, milaka gara txiki eta otaegi gogoan Euskal Herriaren askatasunaren alde borrokan ari garen gazteak. Eta nahikoa baldintza dugu horretarako. Txiki, otaegi eta gu lotzen gaituena, borroka kate luze eta indartsua delako. Hemen bada alternatiba. Hemen bada nahikoa indar mundu gris eta kaotikoan beste mundu bat posible dela ikusarazteko. Eta ekiteko garaia da. Garaiak martxan jartzea eta gaitasun guztiak esplotatzea eskatzen du. Garaiak borroka eskatzen du. Azken hilabeteetan bezala, herri kaleak astinduz. Garaiak gazteria independentistaren bultzada behar du. Gazteok izan garelako beti, unerik latzenetan, pausu bat aurrera eman eta gure herria ezker eskuin astindu dugunak. Gurea da garaipena, ekin eta bultza askatasunera, independentziara. Gora Euskal Herria askatuta!